hasiera emango diogu. Ekainaren 14an lehenengo edizio dugu aurten, Udalerri Euskaldunen eguna, orain arte UEMA eguna izaten zena, udalerri guztien eguna bihurtu da, bihurtu deu, eta Tolosan da lehendabiziko edizioa. Horren harira, hainbat eta hainbat ekimen, ekitaldi, zaldi, pelikula, tabar, antolatu ditugu eta gaurkoa dugu horietako bat. Aurretik Zalbide eta Izmendi, basa dira, eta eman dizuedan urri txuri hortan dauzkazute datorren asteko ekimenek, ezta? Gogoan izan astelenekoa gaurko gaiarekin lotutako dokumentala izango dela Leidorren sortzetarritan astelenen 20 minutuko dokumentala da, eta gero Kataluniako filme bat daukagu, Feniz Amaika Utairu, eta bertan ikusial izango da Kataluniako gaztetxo batek, 14 urtekin izakoak, bidalizun merkataritza zentro handioitako batea posta elektroniko bat esanez euskeraz etiketatzeko esanez edo, eta gauza da 30 margarez edo mantzitzaizkiola etxera gero, eta kristoren istiluk izan zirela tartean, eta horren inguruko, benetan gertautako gertakizun horren inguruko filma intzuten katalanak, eta bi dokumentala eta filma ikusial izango dira astelen honetan, sortzetarritan Leidorren doan izango da, beraz hori pixka da zuen inguruen edo jakinarazi, ze normalen astelenetako pelikula guztik apagatu behar izaten dira Leidorren, eta hau berriz doan da. Gaurko gaiari dagokionien, gero, paperian bauzkazu edo nik berriro errepikatzea, bai Sarrior Alemaniana, bai Sarasuarena, Sarausenan erdi elkarrizketa izango da, ze kazetari batek kalderak egingo izkio ez da horren beste hitzaldi formato izango, eta gero datorren astean hemen bertan erakusketa izango da, gaurko gaiari lotutako erakusketa. Goizean ikastetxetako ikasleak etorriko dira, eta arratsalden 5:00 zortzita irekitago da edonorentzat. Esan bezala, gaurkoa aldamenen daukadana David Hanaut da, eta Hanaut Peña, Naparra, Horlatakoa, Euskalgintzako kide oso ezaguna, Naparroan, batipat, eta Naparroan egon diren mugimendu guztietako partaide eta sortzaile ere bai askotan. Pare bat liburu ere baditu argitaratuak, Otolo honetaz gain, azken gaur pixka bat aurkeztuko duen honetaz gain, Txokotik Zabalera eta hizkuntzaren barrurako atea. Gero soziolinguistika inguruko esan dezagun aldizkarietan partaide irankor txamarra da, soziolinguistikan aritua eta aditua bada bere esango nuke, sari batzuk badauzkak, Kusterrak antolatutako nola ditu saietan, txapelketetan edo hortan ere sari pare bat baditu. Eta gaurkoan, esan bezala, liburu kokte honen beak idatzi du, beak atarian zionez neko liburu kolektiboa da, berari tokatu bazaio idaztea, berari tokatu bazaio ere, baina ala esatezun eta ala esaten dut. Eta titulua Euskararen karte hautsiak eta hizkuntza zapalkuntzaren memoria. Horixe da gaurko gaina eta hortara etorri da egilea. Orduan zuekin, David, Bai, arratsaldeon ongi ditzen da edo nire asmoa da gaur liburu honen inguruko argite batzuk ematean, liburua zerren azitza, laburre badare, eta gero nola honen mamia eta edukia oso liburu mardula den, askotxo, hemen laburtzen saiatzeko, gutxienez liburuaren irazketak erakutsi izio gauza batzuk edo ondorio batzuk edo zuekin konpartitzea, nik nire azalpena emango dut eta gero nahi anima duzue, kararekin lako sorosan itxo bat edo itezakegu edo zuek beste zer kontatu edo. Liburuaz, Euskal Memoria Fundazioak argitaratzen du liburu hau. Ezagite ezagutuko duzuen informazioa, duela bat urte edo sortu zen, geroztik bere egitekoa da, zera izateko bezala Euskal Herriaren origin historikoa berreskuratzea. Eta bere mekanika da urtero gai bat aukeratzen du,
eta lanketa horrek dokumentazioa biltzea izaten da, ahozkoa eta idatzia. Eta horrek ekartzen dut normalean horako liburu bat formatutakoa, mardula. Eta urtean bine horren gaia okeratzen duen lehendabiziko izan zen Gernikako seme-alabak, bigarrena frankismo Euskal Herrian, hirugarrena tortura eta laugarrena euskara. Horro, momentu baten fundazioak ikusi zuen euskararen gai hori eta euskararen zapalkuntzak askotan, ez da? Jorratu gabeko gai bat zela, gauzak esan nahi badaude handa hemen noski, eta beste libururen bat ere bat zen, esate bateko, eta referentzi ezaguna hausia da zen, Juan Mari Torraldeiren El libro negro del euskera, honek egiten duena da, evidentzia bat erakutsi, euskara zapaldu izan dela ez da, dokumentuak erabilita, aipamen utxekin ez da. Baina behar bada ez zegoen, edo bukezin nire ezagutzen bintzat, honen inguruko lan monografiko bat, esateko unibertsitateko tesi bat, edo gisako zerbait ez, holakorik ez zegoen. Aipamenak bai, euskararen inguru zurian, edo beste artikulu batzutan, gauzak jakin bagenekin ez gertatu zen euskararen zapalkuntza, baina behar bada horako planteamentu bat ez zegoen egina. Eta horren, fundazioak berak erabakizun, goazen, guk helduko diogu gai honien, Euskal Memoria Fundazio da, beraz, normalen ariketa beti atzera begira egiten du, ezta? Eta, horri heldu zion, eta hortik etorri da, liburu hau. Horrune, lehen esan du, liburua berez beri egokitu zait idaztea, baina, beti esan du garbi xamar ariketa kolektibo bat ere badela, ezta? Horrek esan nahi du, idazketa bat badakonek, baina guk hau osatzeko, erabili dugu noski, aurretik beste asko gindako lana ez. Eta esate bateako, eta hori guretzat garrantzitsua da, liburuak baduka atal bat, herritarren lekukotasunak biltzen dituena, guretzat oso garrantzitsua zena, hain zuzen ere, liburarekin erakutsi nahi genuelako euskararen zapalkuntza gertatu da, baina gertatu zaio pertsonari ez da. Ez euskarari, baizik eta euskaldunei, herritarrei eta dituzte izena izenak, aurpegia, eta zerbait gertatu zaia, eta gertatu zain hori bizipena, eta sensazioak, eta sentimentuak, eta hori jaso egin nion, eta esate bateako hor lekukotasunak eta biltzeko fundazioa berak zuzenen bildu izan duen gainera, iturri batzuk erabili ditugu, bat izan da hotxak.com, behar da zautuko duzu, interneteko gune bada, oso interesgarria, bertan daudelako, 11 lekukotasun ez da. Ez bakarrik euskararen ingurukoak, gai asko buruzkoak ez da. Eta hori erabili dugu, batez ere Gipuzkoa, Bizkaia eta alderdi hau egiteko, Nafarrokoak Labrit Euskal Kultur erakundeak utzi dizkigu, eta iparraldean Euskal Kultur erakundeak egindako grabazioak ere erabili ditugu. Horrela landu dugu esate batako, atala osatzen. Gogoetarako ere eskatu dugu laguntzain baioneri, lagundu dute, Euskal Hitzak ere bai, eta lehendik ere jende bat ibili zen, gauza jasoten, eta horri guztiari esker lortu dugu horrelako liburu hau osatzen horregatik esan dut, idazketan ez eta niri egokitu, azkenen lan kolektibo bat ere bada, ez da. Azaldu beharko litzake behar da tituloren kontu hau, ez da. Liburu idazten hasi ginen, eta iritsi zen ja momentu bat, non izenari jarri behar zaion, tituloa, aregia, eta liburu honek bi gauza kontatzen ditu. Alde batetik euskararen zapalkuntza nola gertatu den, horren kronika egiten saiatu gara edo deskribaketa, eta beste aldetik euskalgintza nola sortu zen labur esan da. Zapalkuntzazko testimure kontestu baten, euskalgintzaren sortu zen. Ikastoren movimendua, eta alfabetatzea, eta hori guztia ez da. Horren bi kontakizun oso ezberdin dien, batelako esan dezagun liburuaren kontakizunen hori minkotxa edo gordina ez, zapalkuntza. Eta beste berriz, gure ikuspegitik behintzat askoz ala gainagoa edo atxikinagoa kontatzeko ez, nola sortu zen mugimendu indartsu bat. Baina biak titulu berean bildu behar genituen, eta luzen atea zitzaigu proposamena. Euskararen kate hautsiak esateko hizkuntzaren zapalkuntzak lortu dula euskararen katea ustea, gure historiako momentu batzutan, toki batzutan, hautsi da kate hori, euskararen transmisioa esate baterako eten da, horregatik euskararen kate hautsiak, baina beste aldetik ere euskaltzaleok eta euskalgintzak eta euskararen herriak lortu du batzutan euskara lotuta zeukaten kate horiek haustea. Horren da, uste irakurketa bikoitza, eta biak ere horregatik euskararen kate hautsiak, bi esan nahi horiekin. Gero ere esateko, eta ez du gabe, liburua bera, fundazioak argitaratzeko, eta ez da liburu bat dendara joan da, hain erositeken, hain erok interesa badago,
egiteko fundazioak dauka funtzionatzeko sistema bat, arpidetza da, eta horren liburua bere arpide durei bilatzen dira. Horren inork interesa bali baduotan, bidea da kasuntan, liburuaren fundazioen arpidetza egitagatarako zorresa da, fundazioa ditu, interneten arpitu diteke, edo ez dela hemen badaude fitxa batzuk telefonoakin, eta egin harremanetan jarri, eta alegia badago erasteko modua, baina ez da dena, baizik eta guk aurkezpen hauetan, daia pixka bat sartuta izaldi honen edukian ez, zapalkuntzaren inguruko gogoetatxo bat ingo dut. Eta gauz bat, beti estimarratzen duguna, hauxe da, ez da, Euskararen zapalkuntza esan, da jende askori segitu frankismo ez, hoxe torretzen zego burura, oso gordin ez delako, oso biztakoa eta oso bilentea ez da, eta denok gutxi asko, ezagutzen dugu gutxi gora horren referentzia. Baina, guk azpimarratu nahi izaten duen idea da, Euskaren zapalkuntza ez dela frankismo garaiko kontu bat, bezik eta asko lehenagotik hasi zen zerbait, eta gaur egun oraindik bukatu ez dena. Hemen dauzko bi adibide ez da. Bata liburu hontako lehendabiziko adibidea, behaseko nolak uste dute esan zula hori, eta da 1920 urtekoa. Ordutik badozkagu garai hortan, evidentzia idatziak, esaten zutena, bonera bat edo bestea, Euskara zapaldu egiten zela ez da. Eta beste hori berriz da, 2003 urtekoa, Euskaldun egunkari eitsi zuten, atxilutu zituzten, torturatu, espetxeratu, eta gaur, segunda, 2004 urtean gode, eta gaur atera da, itxi dutela zera, artxibatu dutela sumari hori, eta orduan, hau gaur gertatu da. Ez da, frankismoa ustez bintzen formalki aspaldi bukatu zen, eta gauz hauek gaur egun oraindik ere gertatzen dira. Eta gure liburu honetan, nahiz eta oroimen historikoa izan, atal bat badago, 21. mendeko lekukutasunak ere jasotzen dituena. Hizkuntza eskubideen behatokikin batera landu duguna, erakusteko, lehen gertatu zen, gaur egun ere gertatzen da. Eta lehen esaten duguna, hoxe, oso zaila da pentsatzea, dela 2000 urte ez, nola izan ziren gauza, baina, Euskara jendea, Samarrak eta egin zuen dokumental bat. Eta horri aipatzen zen, nola Valerio Massimo izeneko Erromako emperadore batek ja orduan esan zuen imperiorekin batera latina joako da. Alegia, dela 2000 urte, bazen jende bat, klabe hortan pensatzen ari zena, eta esaten ari zena, gure imperioa eramango dut, eta gure hizkuntza ere bai. Eta gure historia ezaguna da, ordutik badakigu Euskara ere atzera egin zula, orduko dokumentazioa oso zaila da, kasi gehiago logikak ere ikusten digu, horrez apen bat gertatu zuela, eta hori normalean ez da gauza naturala izaten, beste faktore batzu dago hor ez da. Baina gero garai batetik aurrera eta erdi aroan da jazten zaizkigu gauza dokumentatuak agertzea. Eta badauzkagu horre bada bat oso ezaguna, Ojo Castron egindako zera bat ez da, eman zitzaion hangoi Errioxa da, gaur egungo Espainia. Eta baimen eman zitzaien Merinoekin Euskaraz egiteko alegia hori agotzen borroka bat, lehendik ere ukatu zitzaielako hori ez, lehendabiziko zinprizin bat ordukoa. Jimeno Jurio, Nafarroan dauka oso modu xean dokumentatua, eta harri-harria da, hainbeste detailekin nola zandu itezken gauzak, baina Nafarroko herritan, tribuneletako ordezkariekin da Elizakoekin gertatzen ziren gatazkak. Abasei, abazazpien 18. mendean oso dokumentatua dago, orduko ere badakigu. Eta gero badakigu, Borbondarrak etorri ziren hegoalden, agintzena, horria gauzak aldatu ziren. Ordura bitartekoa behar bada, nik beti pentsatzen dut, aginteari iposatzen zuen bere hizkuntza, baina ez joan hainbeste inporta herri xeak egiten zuen. Nik uste iritsi zena garai bat, eta Borbondarrekin batez ere, ja erabaki zuten, guk hemen nazio estatu zerbait zozu barru, kohesionatu, eta hori hizkuntza dator. Eta gauzak hor aldatu ziren, eta sofistikatu joan zen kontua, eta ordutik aurrera dauzkagu ja, evidentzia pila bat. Eta honekin, azkenen idea, azken barratu nahi duena da, ari garela fenomeno historiko konstante bat ez hitz egiten. Zapalkuntzaz ari garenean, aspaldi hasi zen, eta gaur egun oraindik ere ez da bukatu. Beste gauz bat esaten duguna da, hizkuntzaren zapalkuntza gertatu daitekeela molde ezberdinetan. Eta nagusiki, simplifikatuz, bi aipatu genitzak ez da. Bata, ezkerreko hori, si eres español, habla español, zapalkuntza evidentea ez da. Disimon hori gabekoa, Franco hori egin zuen, lako kartelak jarri, milaka, eta horren eredu izan da, frankismoa, behar bada ezagunena ez da. Egurra eman zuten Euskarari frente guztietan, sekulako astinua, eta horren burua oso esplizitua zen, esan egin zutelako eta idatzi ere bai zertzen lortu nahi zutena. Euskararen ordezkapena, eta izan dadila, espainola, hizkuntza bakarra, hori dola esan zuten, eta hola egin zuten.
Baina badago beste eredu bat, beste molde bat, eta da hizkuntza bera zapaltzea, baina behar bada, hain esplizituki esan gabe, eta behar bada, garai hortan bertan, frankismoa hemen egur baten ari zen bitartean, Frantziako estatuak behar bada beste politika bat zuen. Euskarari errenazak entzekoa, itu egin zuen hizkuntzan, espazioa kintzen zion, eta behar bada ez etzen ainagirikoa, baina emaitza azkenean bere itxo izan zen, Euskarak atzera egin zuelago ez da. Hor badago, politika horren norabaiteko ziprizti bat ez da. Dokumentu bat esaten zuena, cuyo fin dará las providencias más templadas y disimuladas para que se note el efecto sin que se note el cuidado. Alegia, beste sistema bat, gauzak egin ingo ditugu, emaitza nabarituko da, baina ez da dian nabaritu zertan ari garen. Torron, nik uste 20. mendeko momentu historikoetan behar bada hola izan dela, guk kontatu dugunen, saietu garenean kontatzen Euskararen zapalkuntzan nola gertatu den, ezin ginen kontakizun nazionala egin, hola esateatik ez da, alde batetik azkenen bukatu du kontatzen egualdekoa, modu baten gertatu zureko eta beste baten iparraldekoa. Eredu ezberdinak izan dira, baina, gero beste aukera bada, bien arteko kombinaketa egitea, eta hori ere erabili izan da, eta zoritxarrez, guretzat okarrena da, esan dezakegula, bai bat eta bai bestea, eraginkorrak izan ditezkela, eta gure kasu, izan direla. Hemen jarri behar dizuet, bideo bat, PowerPointa printzipioz prestatu behar ginen, bideoak bertan txastatuta, hemen atera eta sartu gola ibili gabe, baina, ezin ezan dut, eta ahora pues, un poco al revés. Y no nos quiso enseñar por eso, porque estaban más o menos despreciados. Si lo mismo se aprendió, si... Karika buruko etxe izkinien zuten, se prohíbe hablar en vasco. Eta horrian en la posada de Horrian, de Roncesvalles, han ere bazen bestea zein. Prohibido hablar en vasco. Eskolan, eskualduna erten zozoak ziela, etzakitela espainola kasten, eta kasten zuten bezain fite beti, es que los vascos son unos tontos, es que no sé qué, ¿por qué eres tonto vasco? No sé qué. Eta ordean, neok ez ziten, eta eskaraz aizan nahi. Hala zizian denbora, gerla denbora. Era frantzesez, bai. Ordean, sekulu euskarra baginen, makilekipinoat, eta hua pasatzen ginen, hua madama eletxak emaiten zin bati, eta dingoa begirra, haipatzen maiten mazin lagun bat euskarra, haipasatzen zien. Eta ordean, hua denitia zen, ordean haigin txerzen zen besteatan atzen maitea. Hua beni izan gabe, beste lagun bat behartzen zen, hau euskarra ikusen ez. Eta azpazen frantzesez da, behartu hartu goi. Eta jo, rekreazioan infinitu non, zoinek egitzin, eta xiria, dupini, jartado, hola zen. Jartar merkezen gero, zen oaiztak nukile horretan lehen mugitzen zien. Zaitu gertu dizuen nazioneko hori gara honekin erakutsi nahi zen duguna da lehen esan duena, ez da? Euskara zapalkuntza gertzen da, pertsona hori gertatu zaia. Azkenen bere bizipenakin, euskaldunak, tarten erdaldun bat ere gertu da, erdaldunak ere diabixat, zapalkuntzaren ondori askotan, ez da? Askok, nola batzen duten, gure gurasoak bat egiten euskaraz, guri ez zikuten erakutsi. Batzuk hori kontatzen dute, badago bat ere kontatu zuna, hori ere garbatuta dago, ez zuten erakutsi, baina gainera erakutsi zuten bere guraso euskaldunek euskara gorrotatzen. Eta hori gero ikusiko dugu, xantza zapalkuntza guztiaren ondori bezala ez da. Bitartekoak. Segurazki, pentsatzen duenek, euskararen zapalkuntzazko egoera askotan, behar bada, zapaltzaria bera, momentu askotan iruditzen behar bada ez dela konstientea, edo eskuntza zapaltzen ari ere, hori modu konstiente batean segurazki gertatu izan da, gure historian zehar. Baina uste hori esan da, esan ditekela, euskara zapaltzeko, edo ezartzeko, borondate esplizitu eta konstiente bat ere egotela, askotan. Eta horren azkenen, nik pentsatzen dut, badela eginde bat ez ere botere egunetatik pentsatzen dut ez da, estadetatik, arrazoetatik. Momentu baten eseri dena, helburuko jakin batekin, euskara zapaltzea, hizkuntza horretzapena, eta jende horrek, eseri den momentu horretan, pentsatu izan duela, nik hau nola egin behar dut ez da. Bitarteko batzuk edo baliabide batzuk behar ditut, nire helburua egiteko.
Nik uste zapalkuntza ez dela dakarrik kontu linguistikoa, ez normalean lotuta dago beste helburu politiko, militar, kultural, ekonomiko batzuekin noski. Eta hizkuntzaren alderbia da beste bat horren lotuta. Baina nik uste iritsi izan dela momentu bat, non jende hori eseri den, pentsatu dut, da nik zer balibidea dauzkat, nire helburu lortzeko. Eta euskararen zapalkuntza nola, zeren bitartez gertatzen da. Eta hemen dauzkagu, nire ustez pixatzen nagusiak izan direnak ez da. Eskola, eta horretaz gero pare bat hitz esango ditugu, edabidena ere bai ez da, edabideen kasun gauzak modu ezaginaten egin dituzken, lehen ikusi dugu Euskaldun egunkaria itxi zuten, eta hori logika horretan sartzen da, edo itxi zuten Gila Irratia, edo, komunikabideak itxiz esate bateako. Baina badaude beste modu batzuk, gainagerikoak ez direnak, beste eredua lehen esan duguna da, eta esate bateko da, Frantziko estatuan, telebistan irratia, estatuaren monopolio izan ziren 1980 urtean arte. Hori estatuaren eskuz egon bitarteko batzen, eta zer egin zuten, irratiak eta telebista frantsesez. Eta hori ez zaina geriko zapalkuntza, baina hor, euskarari esate batako ez zitzaion tokirik eman. Lurralde hori erdararen zet izan zen. Eta irratitzen telebista hori eragina, hizkuntzaren egoeran sekulakoa. Hori erabakitzen zuenak, momentu hortan bazakik, nik erabakitzen dut hizkuntzetan izango den, eta erabaki ezaket frantsesez izatea, edo erabaki ezaket beste hizkuntzik toki egitea. Baina erabaki bat hartzuten bere ondorio guztiekin. Horretik esaten nolen, jende bat eseri dela, eta bere bitartekoak erabili dituela, ezta? Eta bide kasun, hori gertatu da. Beste bat da debekoa. Debekoa euskal ere batzutan esplizituki debekatu da, arau eta dekerren bitartez, ezin da euskaraz idatzi hoteletako eta gizar frankismoak egin zuena esate batako. Hori baino lehenago ere bai, eta ondoren ere bai ez da. Eta beste batzutan, debeko hori gertatu da, bisatzen zeharka bezala ez da. Hemen frankismoan pasa eta bien asko esan duzen, euskara ez zen inoiz debekatu, edo ez zen egon esan dezaguta ez zen egon. Euskararen debekoaren lege orokorra, baina debeku partzian txikita asko bai. Eta gero, lekuko asko esaten dutena, garaiotan, euskara debekatu zutenean, eta hori da iztunari askotan gelditu zitzaio sensazioa, euskara debekatuta zagoela. Gero horren ukazio ere badago, baina dokumentuak ere badaude, hori erakusten dutenak, hemen ere bai, eta beste bitarteko bat izan da. Eta hontan sartu nuen parentesi bat, debekoaren inguruko eta txiki bat egiteko lehenkoan Baionan aurkeztu genuen liburua, eta hontaz ari ginela gero araionako batek esan du. Debeku puntu hori kantzun du eta bai, eta gara. Gero sortzen zitzaien nolako kontraesan moduko batez, esateko, niri ere etxean, nire gurasoak gure peregoa zerbera, eta esaten nire etxean ere gurasoak debekatu zioten frantsesez egitea. Eta nik orain nire gurasoi ezin diet esan, hori ez, debekoa gaizki dago, baina zuk ere egin zeniaten, eta sortu zitzaion horako zera bat ez. Eta nik nire proposamena edo improvisatu duen zen gogoeta izan zen, egia debekatuko ziotan frantsesez egitea, baina alde batetik pentsatzen dut. Ez zutela jarriko hola, eskola zabalduta eta hemen zaizan liburu, ez zutela joko, ez zutela etxea garritaraziko ezagizen bat aldiz, edo 1000 aldiz idatzi ez dut frantsesez hitz egingo, eskolak adibidez erabion mekanika hori ez zutela ere biko, eta gero beste alde batetik ustut ez dela berdin estatu batek bere makineria guztiakin, bere botere eta indar guztiakin eta bortizki hizkuntza ordezkatzeko egiten duen erasorako debeku hori, erasorako debeku bada, edo hizkuntza gutxituko hiztunak bere hizkuntza defenditzeko etxean egiten duen tamaina txikiko debeku hori, ez uste dizilako paragarri, baina bai sortzen zezikula gero olako gozak ez, debekua izena hitza. Oso konotazio txarreko da, eta olako zera sortu zuztaien, nik botatzen dizuet, zekit inoiz pentsatu duzuen hortan, eta gero nahi bat zuen esako duzu ez zerbait. Beste bitarteko bat, mekanismo ideologiko eta psikologikoak. Hori ere, beste modu batzen, beste bitarteko bat, euskarari presio egiteko, eta euskara zabaltzeko, eta hortaz ere gero zer esako du. Beste bat izan da represio eta zigorra, jendea edo txigotzea, edo jutzea, edo kartzelara, edo lako gozare kontatu itzeko edo isuna. Hori ere, gari baten indarrean egotzen da, gaur egun ere bai. Eta gero daude beste kontestu batzuk, administrazioa, soka euska, eliza, horietan ere gertatu euskararen zapalkuntza. Administrazioa, iaia atzo arte, erderaren lurraldea izan da, propio eta ia esklusiboa.
Solda Euskal ere oso kontakizun horreina daude, oso toki arrautza izan da Euskaldunarentzat beti, eta gainera hizkuntzaren kontuakin jende asko hor oso gaizki pasatu. Eta gaur egun denak elebidunak izan da, behar da oso nio hartzen hori abetzen, Euskaldun elebakarrak esate bateako horretze pasatu. Zeka gu azkenean zapalduta sentitzen gara. Euskara erabili nahi dugulako testikote guztien, baina gero erderaren makulua badakiko erderaz. Torron, ateako gara, atakatik pasako gara. Baina Euskaldun elebakar asko, solda euskaratzerako toki batean pasatu duna, gu segurazki ez dakiko osoki, baina segurazki bizipen gogorra izan da hori, eta hori asko gertatu da. Eta gero, beste kontestu batzutan ere, izan bertan ere, bere garaian gertatu izan da, Euskararen debekoa, eta horron, honekin irakutsi nahi nena zen, norbaitek asmoa bat imazun, konstientea eta esplizitua esateko, nik hizkuntza hau errezatu barut, kendu euskera, eta jarri frantsesen gaztelania, bazitu bitarteko batzuk, planifikatu zezaken bere lana, eta planifikatu da, eta hartu dira erabaki konstienteak ondorio batzuk ekarri dituztenak. Eskolarena oso ezaguna nik behar bada, mekanismo guztien artean, Euskararen historian ezagunuke hausia izan dela, Euskara zabaltzeko eraginkorrena edo nahiko unibertsala izan delako, garai batetik aurrera lege batzuk onartu ziren, hemen 1897an Moiano legea hegoaldean, eta iparraldean 1891an. Eta hortik aurrera eskola derrigorrezkoa zen, eta unibertsala eta joan behar zen. Badakigu, gero gauzak nola izan diren hori ez da hola etorri, pixkanakaria da unibertsalizatuz, garai baten, ez da izate batako baserriko lanetan zerienak, hegoaldion bali bat zegoen, eskolara beharren, baserriak genitzen ziren umek behar bada ezak. Baina pixkana hori unibertsalizatu joan zen, eta mundu guztia hasi zen eskolatik desfilatzen. Eta eskola izan da tresna bat, erdararentzat, erdara ezartzeko. Ez Euskaldunari beste hizkuntza bat emateko, baizik eta askotan bereak kendu eta erdara eman. Zekaro hau, erdera izan da eskolako hizkuntza, baina oso modu bortitzea askotan. Eta sistema batzuk egon dira, eraztunaren oso ezaguna da ez da, hortarako. Eta eskolak berak, populazioa erdaldunduz askotan, eta erdia erotik edo garain modernotik hasita, iriki diotea beste batzu izan herri askotan, umeak edo populazioa eskolaren bitartez erdaldundu arte, APS-ak edo administrarik edo zaitzen izintzien erderazari, baina eskolak ate horirik izunean, jende erdaldunduz, horren beste guztian etorri zen. Horren oso eraginkorra izan da, eta hor, baldin badago ikur bat, Euskararen zapalkuntza simbolizatu ezakena, niretzat guztua hausia da zen, eraztuna. Mekanika pentsatzen dut ezagutuko duzuela denek edo gehienek. Eraztuna bezala, esaten zitzaion iparraldean, txapo bat izan ziteken, makin txiki bat, ikur bat, baina normalen askotan eraztuna izan da. Eta hau, idatzita dago gutxinez, 18. mendetik hasita Kardaberazagira aipatzen zuelako. Horren oso aspaldiko kontua da. Eta mekanika erresa zen. Eraztun bai hartzen zitzaion, euskaraz egiten zuen ikasleari, ikasle horrek inorra hitzen baldin bazuen euskaraz ari zela, ari jarriko zion eraztuna, eta eraztuna eskurtu eskubideko da, aste osoan, eta aste burua jatzen denean, irekasleak galdetzen du horretauen eraztuna, eta nintzako zigorra. Eta zigorra zen, repertorio zabala zagoen, lehen esan dudara, jarriola besoak eta liburuak jarrita, belauniko jarri eta txarratzuk edo garbantzuak belaunan azpinkin emateko, eskolako komuna garritu, mila aldiz kopiatu noblaren baskoentze, edo, repertorio zabate bazen, zigorra igotzea, denetik ez da. Baina behar bada, honen ondorio dozea zitalena, gaiztuena da, ume horiek lagunak zirenak ez da, eskolako ikaskideek eta elkar zelatatzen ibiltzen zirela, noiz harrapatuko laguna eraztunari pasatzeko. Eta gero horrek hizkuntzarekin sortzen duen asoziazio horretura ez da, ume horientzako, eta hor belaunaldi asko daude tarten, oso kontu guztia izan delako denboran, horientzako azkenen euskara zama bada ez da, bizkarran gainetik kendu beharreko zakarra bat, kendu. Euskarak zigorrak hartzen dit, gainetik kendu horre eta ondokari pasa. Eta batzuk esaten zuten, torri izan zaiola norbait, etxeko sukalderaino, bigilatzea edo zelatatzea, etxekoekin euskara zitzen duen, eraztuna pasatzeko. Horrek sortzen duen giroa ez da, eta horrek euskarari ematen dion balioa pentsatu zen den ez da. Eraztunaren zen bat, baina badaude sistema ezberdinak, Bilboko ordezpenean batek kontatzen zuen, berari jartzen ziotela irakasleak euskaraz egin ezkero, isun bai jartzen zela, zerbait horren du beharra, txakurri handi bat, txakur txiki bat ez egin esaten zuen. Eta horren berak esaten zuen, nire kasu
kasuan, nire gurasoak euskaldunak ziren, abertzaleak, eta euskaltzaleak, abertzaleak, eta diru ere bazuten, orduan etxearean desatzen zen, zu lasai. Egin zazu euskaraz eta kulpatu behar dena, eta aurrean. Baina beste batzuk kasuan, gurasoak ez ziren behar bada bereziki euskaltzalek, edo abertzalek, edo dirurik ez, eta horren karo haietzako zigorra doble, eskolan zigorra, eta gero etxearean, eta berriz gurasoak ez euskaraz ziteatik ordaindu erazi, eta horren eta karo, holako dinamikak asko ondira ez da, horren azkenen hortik pasatu diren ume guzti hori ez sortu zen, hor denitzen egoko da, batzuk bizi izan du hori modu traumatikoa beste batzuk ezain beste, baina hortik zure aski euskaldun askok betirako bere hizkuntzarekin oso lotura asoziazio torren, oso mekanismo eraginkorra izan da. Beste lehen aipatu dut mekanismo ideologikoak eta psikologikoak, eta hori da burla eta mespretxo eta kontu hori ez da, eta hizkuntzen inguruan sortu den ideologia. Hemen daude bi pertsona ilustren argazkiak, pixa bat, adirazi nahi izan dugulako, hori aspalditik datorren kontua dela. Horren, Quevedo, dela bostion bat urteko dezako da, literaturgile oso bikaina ez da, baina honek eta Cervantesek eta garai hortako horiek bere literatura bazitu zen horrako, zipristi batzuk hizkuntzekiko, Bizkaino, personaje batzuk, Perutxo, zakizer, baina ideologia bat erakusten zutenak, hizkuntza txikiak eta hizkuntza txikitako hiztunak mespretxatzekoak ez da. Hori ordutik bazapa. Eta etorri da, ez dutenik izan, denbora guztionetan ez da. Gaur hau, bihar bestea, horren batak, eta xiribira bezala ez da beti hizkuntzaren burla hori edo. Bestea uno da, hori oso intelektualak dira, euskara ikasi zuena bere garaien, baina gero, sekulako izan zituen euskararen kontra, eta horrek ero sortu zuen, eta karo. Era hortako ideologia eta mezu horiek etengabeak izan dira, eta zabaldu dira literatura, zabaldu dira prentsa, zabaldu dira botere gunetatik, edabidetan, eta karo, euskaldunak hori irentzi du, hainbat urtez. Ez bakarrik hortik, beste modu batzutatik ere iritsi zego, eta karo, hori irentzi, barneratu, eta azkenan sortu dizkigu oso eski sekulako konplexuak ez da. Horregun da, ideologia bat, eta da, frantsesa eta gaztelania dira aurrerapenaren hizkuntza, modernitatea, kultura, zientzia, unibertsaltasuna, hiria, guzti hori. Eta euskara berriz, kulturarik ez, zientziarik ez, atzerapena, baserria, eta hori guztia. Eta hori oso modu, hori barreratu egin du euskaldunen populazioak, eta horrek gero bere ondoriak izan ditu, ezta. Gero hor, gertzen du aldean, paisan, arlotek hasiko hori ere euskaldun asko entzun du, eta bezorra bat irudi ere oraindik ere entzuten du. Oraindik ere, demaino gutxo behar da, baina hori ere bada. Eta hori guztia da, goitik eta behitik euskaldunak jasan duen presioa. Eta presio horren aurrean, batzuk ondartuta denean behar da, baina beste asko ez, beste asko atzera egin du. Eta hori bakarga bat izan da oso ondia, eta jende asko erabaki du horrekin. Eta horrez enbaratu nahi nuen askotan burla, mespretxu eta ze hori, eta ideologia hori etorri dela botere egunetatik esan dezagun, baina beti ez, askotan aldeano, paisan, arlote, kasero, euskaldunari izaten diona, ez da ministroa izaten, edo gobernadorea, hori kaleko jendeak esan du gehien bat. Eta kaleko jendea da, euskalduna bera, berbada, edo jarritar arruta ez. Eta hori da, niretzat igual guztionen ondorio hori irtistena ez, kolonizazioaren gailurra. Lortzea, herritarra bera izatea, bere ondokoa, herritarsunea, bere ondokari burla egiten dian ez da. Eta hori gertatu da. Eta batzutan behar bada euskalduna bera, ja bera lebiduna, zene bakarra hori gertatu da. Hori da zabalkuntzaren ondorio gordin bat, baina nahiko errela da. Orduan, nik uste mekanismo honek, ideologia honek, eta presio psikologiko honek euskaldunari eragin handia egin diola. Eta horren atera da bizasene batoa esaten, nola, erderaz, eta gurren eta gozoiek, tuki askotan hori bizitu erdadunak, berak ere, bere gurasoak euskalduna izan ziren, komplejoz beteta eta ziotera gutxi. Euskalari uste mutako edozeinek inguruan ezagutu dezake jendea, presio eta zaharren ondorioz, alako erabakiak hartu dituen, ez da gauz ari gabea esaten aren ezen da. Eta guztiotan importantena zer, azkenen zapalkuntza bitarteko baliabide eta guztioek lortu dutela euskararen katea ostea. Hori da pixka bat ongi dago kontakizun bat egitea, kronika bat, detaliare jakitea, baina garrantzitsuna azkenen da jakitea euskararen zapalkuntza hori ez dela doainik atera. Katea utzi da, eta
atea hotxi da askotan, etxe baten, gurasoak seme bateko euskara ez erakustea. Eta hori da guzti horien ondorioa. Euskararen galera bakarrik euskararen zapalkuntzaren ondorioa da, ez noski, badaude beste faktore batzuk, zuraski zer ikusia ezagutenak, baina euskararen zapalkuntzak ere hori eragin du. Faktore garrantzitsua da, badauka horrekin zer ikusia eta kontzutan hartu beharreko ere bada. Eta galdu ditugu lurraldeak, galdu ditugu hiztunak, euskararen funtzioak ere galdu ditu, hori guztiak kontatu dezakegu, eta horren azalpena, zati bat behintzat, euskararen zapalkuntza bera da. Hau da, euskararen mapa, lehen olakoa zen, eta dakik murriztu jatela. Ez bakarrik euskararen zapalkuntza zuzenaren ondorioz, baina horren ondorioz ere bai. Eta euskararen zapalkuntzak berak lortu du, behar bada neutroak izan zitezken beste faktore batzuk, eskola, edo edabideek esate bateko, euskararen kontrako izatea eta esatekoak. Zekaro esan diteke, euskara edabideen basifikazioa edo zabaltzea izan da faktore bat, edo eskola bestea bai, baina eskola martxan jarriztunak, edo edabideen monopolioa zuenak horrek erabakizezaken euskara zer egitea, eta erabakizun erderaz bakarrik egitea, neutrolia, baina, neurri baten ez da, ze hor, agintea izan zutenak motortan bere erabaki hartu zuten, frantsesez izango da, edo espainoliz izango da, eta horrek bere ondoriak harri dut. Eta gero, ondorioa, euskalduna isildu egiten ez da. Torron hori izan da, euskalduna, egoera askotan, isildu bat erabakitu erderaz egitean, gaztelaniaz edo frantsesez, eta larriago askotan erabakidula nik badakitu euskaraz, nire zimela ez dien erkutsa. Eta hori gastatu da, eta etorri da euskaldunaren isiltze hori ez da. Horro, laburtzeko pixkaria esan dako guztia, zapalkuntza konstante historikoa izan da, idea garrantzitsua da, horretzat. Forma eta molde askotan gertatu da, ez da eredu bakarra izan, modu asko aurkitu ditu egin nahi izan duenak egin nahi zuena egiteko. Ondorioak izan ditu eta zehatzak izan dira, praktikoak eta garrantzitsuak ez da anekdota bat izan, gure historiare, kontatuko dugu zerbait eta egitu ez garrantzia izan horrek. Gaurko euskararen egoera ulertu nahi baldin bada, gaur egun informazio asko daukagu, asko dakigu zera, baina ulertu nahi baldin bada, zergatik euskara dagoen gaur egun dagoen egoeran, hau ere kontatu behar da. Hau ere jakin behar da. Ez da gauza bakarra, gauza gehiago badazko hori kontatzeko, zorionez, baina hau ere mai gainean jarri behar da, badelako egoera esplikatzen digun faktoretako bat. Eta bestea da, oroimena berreskurratu etorkizunari begira, fundazioak hau plantatu du batez ere, azkenen hizkuntzaren etorkizuna interesatzen zaigolako. Ez bakarrik oroimena, historia ezagutu nahi du, baina hemen kontua da, erabaki bat hartu beharko dela, noiz herri honetan hizkuntzaren inguruan, hori interesatzen zaigu, horrek eskatzen gaitu, horrek motibatzen gaitu, euskarak ibilbide izango duen hemendik aurrera, baina hori erabakitzeko garaien ere, orain arte gertatutako ere ezagutu behar daukagu. Orduan, nora jarri du hitz egin beharko du, baina nondik gatozen ere gutxienez kontutan hartu beharko da ez da. Eta horrekin lotuta, liburu hau aurkeztu zen Aieten, azaroan, urteko azaroan, Kontseilua eta Fundazioak antolatutako ekitaldi batean, eta zuzen ere, Aieten nahi egin zen, Aietek daukan psikologia horregatik ez da, dela 2 urte edo egin zen hor oso ekitaldi politiko garrantzitsua, herri honek daukan auzi da gatazka horren konponbidearen inguruan ez da, eta horrek batzuta zite egin zen, baina konkretuki hizkuntzaz hitzik ere zen esan ez da. Horren hemen badao planteamendu bat esaleko, hemen denetaz hitz egin beharko da, baina hizkuntzaren auzi ere badaukagu hemen mai gainen jartzeko, ontaz ere hitz egin beharko da, eta hitz egiten duenean, balantze bat egiten duenean horrela begira jartzeko, gertatu den hau guzti ere ezagutu beharko da. Ez da bakarra, baina hau ere ezagutu beharko duke. Pixat horti datorre planteamendu da. Horron, nola bi hitzetan, bakarrik esango liburuak badaukala beste partea, eta daku kontatu dugu euskararen zapalkuntzan nola gertatu den, edo gutxienez parte bat, guk balizatu dugu nabentzen. Kontestu horretan, gertatu da justo kontrako, ezta? Erreakzio bat, eta euskararen herriak lortu du euskararen aldeko mugimendu soziala altxatzea. Eta oso mugimendu sozial interesgarria da, oso aberatsa, bere argiakin, bere hitzalakin, baina oso emankorra izan den ez da, eta saiatu gara horren kontakizuna egiten. Eta batez ere 20. mendekoa, gaurkoki duguna da, nahiz eta 300 horri alde hartu, sintesia, laburpen bat, zer entziklopediak idatzi ditezke, badaude gauza asko idatzita. Eta hor, momentu hori batez ere lagundu dugu, frankismo garai
ez da, bi dauzkago identifikatuta euskalgintzaren noraldi nagusiak ez, bat pizkunde garai hori, gerra karlista bukatu ziren, eta gerra zibila hasi arte, Espainiako gerra zibila hasi arte, 60 urteko aldi bat, non pizkunde bat gertatu zen, gero frankismoak raso moztu zuen hori zen. Hori izan zen bat, eta gero bestea, 1980 hamarkadan lertu zen mugimendura ez da. Eta, bueno, kasualitatez edo kasualitatez, segurazki, bi horiek gertatu dira, hain zuzen ere, galera, larrialdi momentu baten ez da. Nire osnerketa da, justu momentu horietan, aktibatu zein jende guzti horrek sentitu zula, hemen, edo mugitzen hasten gara, edo guk hizkuntza begien biztan gatu behar dugu, baina gaia oso emotzean ez da, larritasun sentimentu oso indartsua segurazki eragintzuna mugitzen hastea. Eta, bueno, bizkat horren kontakizuna egin du, zenbait ardatzetan bilduta, alde batetik edabidena, adizkariak, eta irratiak, eta nola sortu ziren, gero kulturgintza, bertsolaritza, antzerkigintza, zinea, euskal kantagintza, zukamairu eta guzti horiek ez da, literatura ere bai, gero euskal batua bera, euskaltzen dira, baina euskaltzen diatik arago ere, lehenagotik atodotik egontzen guzti hori, eta gero irakaskuntza laugarren ardatza zen ezagun. Ikastolen mugimendua, euskalkuntza trabatatzea, Europako Euskal Unibertsitatea, eta gero bosgarren ardaz bat izan da bizkat, esplikatzen saiatzea euskalgintza bera, 20. mendeko bigarren erdialde hortan nola hasi zen gorpuzten. Erakunde nazionalak esan ezagun, ikuspegi orokorra zutenak. Euskaraz, TKB, eta Kontseiloa, Konfederazioa, Topagunea, hor badaude eikamen batzuk, saiatu gara horren kronika egiten, bizkat sintesi ere bai, eta batez ere azpimarratzen hainbeste jende mugitzera, bultzatu zuna zer ote zen ezan. Eta horra agerri dena garbi da, euskaltzaletasuna hizkuntzarekiko oso atxikimendu indartsua. Batzutan oso politikoa, oso ideologikoa, eta beste batzutan kulturala, eta beste askotan oso naturala, inertziazko ere bai ez, moden hizkuntzan eta horrekin aurrera, beste planteamendurik gabe. Horrek guztiak ekarri zuen hainbeste jende mugitzen hastean, modu sortean hasieran, hanetaren, eta gero ja bizkanaka gorpuztuz, elkarrezautuz, antolatuz eta egituratuz, hasieran intuiziotik, eta gero behar estrategiara ere pasatu zen, eta horrek ekarri du euskalgintzaren evoluzioa, momentu historiko jakin batzuk ere bosko ditugu aipagai, bai euskarari Sardamezen 1918an, eta gero behar Sardamezen 20 urte gerago, gehi Euskal Herriko postu estadio nagusietan, horrelako momentu historiko batzuk, eta argazki hori batez ere erakusten dutena da, hori zer dagoen horren hautzen ez da, herri bat, bere hizkuntza estimatzen duna, eta presio guztien gainetik, nahiko tematuta, hori bere zeikasun guztiekin aurrera ateratzen, eta euskalgintzaren evoluzioa pixka bat hasieratik gaurkogun arte ze izan den, eta pixka nola egokitutzen den garai bakoitzera, garai bateko euskalgintza oso ezberdina zen, gaurkoakin alderatuta, eta gaurkoak ere jakin beharko du noski, badatu zen garai berrietara egokitzen. Eta hori da nire partea, horren nahi baldin baduzue, zerbait esan, kontatu, erantzi, galdetu. Beti harritu nau, 1982an, hizkundeko jendea, importantea, bertan bizi izan ez da. Maria eta Xavier Bizarri, Antonea Labaien, López Mendizabal, Ixaka, Ziaurri, Gestik, bertan bizi ziren. Eta horiek intzuten, garai hartan ikastola sortu nahi zuten, 1982an. Eta oso dokumentu larriak, zuk aipatu duzu, larrialditan egon direla bertizkunde nolait esateko, uazala bat eta hemen, iruditzen zaite larritasun egoera horren islada izan daiteke. Eta idatzi zuten halako idatzila, eta euskera maite dezularik ez aldituzu baina ere malkoak irten nahian nabaitu, Tolosako kalean urte gutxi barru euskera beruntz daraman joaire ikusita. Eta Tolosako kalean euskera aurren Espainietatik iesi dijoa. Urte asko aldira, nun nahi neskamotikoen jolasetan euskara utzutzezko berriketak entzuten zenituela. Horrein ostera, 10 aldiz Tolosako bidea egingo duzu, eta harrituta etxeratuko zera 15 urtetik berako Tolosak bati euskarazko hitzarterik harrapatu badiozu. Egia, ala da zorro. 1982. Zesan frankismoak lan asko ingo zuen dudik gabe, baina 22an egoera Tolosan dokumentunen arabera, benetan larretia zan. Zer ere, etorkizunak ez badu
hitz egiten, ez da? Bai, horregatik esaten nuen hasieran frankismoaren konturia ez zapalkuntza, baina hori da. Kronika ikusten dute, lehenotik ere, eta Arturo Kampion ere, frankismo baino lehenagoa da, eta Nafarroa egiten duen erretratua da, hola ez, kalera, baina oso azkarra ez da. Garai hortan, ematen zuen, nik uste hori uste dute, larritasun horrek sortu zuen mugimendua erreakzioa. Eta hor, bazetorren zerbait, kontua da hoxe, frankismoak erabat gelditu zula, hori torraldaik esaten zuen ez, euskararen normalizazioa gutxienez 40 urte atzeratu zen. Ze horretun, hasiko zena guk ezin dugu jakin, ez du inoiz jakingo horrek zemango zuen. Baina, nik uste bazegoela mugimendu bat egia da, behar bada garai hortako euskalgintza oso eliteko jendea zen, edo goi mailako, eta horren ezen gaur egun den herri mugimendua esan ezagun. Ez berdina da, baina gertatu zitekeen hori ere etortzea. Ez dakigu, ez du inoiz jakingo hori eten egin zutelako ez. Nik uste batzutan hemen oso larritutako deren, da gero hasten irakurtzen garai hortako kronikak, eta gauza berentxoa zetan hori gara, ez da egiten, da, sensazio hori bazegoen. Eta nik uste zenbat eta larriago izan, orduan da erreakzio sendoago edo sutsuago horretik batzutan pensatzen dut, ez dute dugun gaur ere horako astindu bat edo beharko larritasun puntu bat, bizkate gehiago erreakzionatzen dut ez da. Larritasunak erakusten du, egoera batzekoa larria dela ez da gauztuzgarria, baina nik uste justo momenturik indartsu edo zea sortzaile eta zeanak izango dela sentitu dugunean hizkuntzaren galera hori. Eta hori, frankismo baino lehenutik oso modu intensoan bizitzen ari ziren. Eta, orduko testigantza guztiak ere berdin. Tolosa bezala beste toki batzutan ere, sensazioari zen, Arturo Kampionek nola del Taborilero de Errando edo alko liburu bat ere, eta die kronika batzu, lazarriak, zuten ze tragedia gisa nola bizi zuten, gertatzen ari zena, eta nik uste sensazio hori izan zen dela, ikusten ari ziren, ez dakitzen bat dato soziolinguistiko eurketak ez beren begiekin ikusten zuten nola herriak, familiak eta iztunak ari ziren galtzen, baina kasi egun batetik bestera zen. Eta nik uste horrek eragin zuen olako erreakzioa, baina egia da hoxe ez. Orduko euskalgintza, Euskaloak, Nafarroan ez zuten lortu Iruñan zeuden, euskaldunak berriz beste inguru batzutan, eta horko neixo horiek zeudazki etzen egon ez da. Baina, kezka hori jasortu zen eta aurrekari batzuk jarri zituzten, eta nik uste oso interesgarria dela orduko ekarpen guztiona. Garria da, hemen, botereekin, hau esarri da botereekin. Boteretik eta estatu boteretik, ez? Eta hor, ze koste soziala dago, prozeso guzti horretan, ikaragarria da, baina mendetakoa ondo esan leken dizela, ez? Baina, niretzat, azpimagarria da, aipatu daik ere bai, nola Euskaldun ere bakarrek nola bizitu izan zuten hori. Atetik, aipatu daik ere, Imanole kantan, soldaduz karajo baino lehen, baten ziren kastillara erderaz ikastea, gaztelaniaz ikastea. Petxa, zeinen gaizki pasako zituzten aurrekoek juteko area, lehena bizi ikastea, ez? Eta nik adibidez, ni gure amazanai kaldetu nion, eta dizuzut, semea da izan ez diozu, euskaldera gutxi. Luzea da, ez? Baina 15 urtekin Altzolan basarri punta batian hartu eta jarri zuten Orduñan, jesuitan artian, Sarbitzen. Hareketzekin tutik ere. Maian gainean jartzen entzuten, eta esan di Bonifazio, zegoen anai bat, eta ikustean ez, gustatu izizitzaien, onola hauskatuko zuen euskerazko zeakin. Eta galdetu nahi jonean, zuk zergatik ez diguzu erakutsi. Nik sufritu dudana, zuek ez sufritzeko. Petxa, Euskaldun ere bakarrak, garai haietan, ez gara konturatu egiten. Eta nik uste, lastre guzti hori daukagu, hori pentsamentu kolonizatua, mendetakoa, ez? Azkenean, biktimaz asko hitz egiten da, gaur egun. Euskara, biktima da, zorionak, egila eta memoria berreskuratzea egiten nahi zeatena, baina honei
hau, sozializatu beharko den duke ondo esplikatu den ez dira euskera geure etxian berreskuratu nahi denean inposatzea dela eta horrelakori, eta urrengo urratxa eman beharko den duke, eta esan ez hemen, egia, justizia eta reparazio historikoa sortzailu, zatean, oraindik jarraitzen dute, ondo esan deken bezala, bai egunkaria eta bai lomce, hor esan deken hainbeste neke, hainbeste lan egin ondoren ikastolak jarri, bixe bat eskuntza zertu danean, etortzen zaio moniote batek eta lomce jarri nahi du, eta ja jarriko gaitu kontra ere berriz. Eta guraso batek, agian esatu baino badu, eutxin bat diogu, esan kartilla gabe hoziko dukurrengoan pasa. Edo jubilatu nahi du irakasle batek, esango du, geni galdu ingo dut agian pensioari nimizatak, betikoa, ez? Adiko ez, ondo dagoela, hau, zabaldu indarko eduke ondo, sozializatu ondo, eta, bi estatu egizan duzuet, demokraziaren minimo bat imadak zute, lehen da bezia, aitortu zazue, hau euskaren herria dela, eta goazen, berreskuratze prozesu bat, demokratikoki, ahalik eta egokien, eta baina baina ez hori ja, ez dakit, hori berroa garaiaia hori argi eta garbi ez, esateko leko guztietan, Euskalduna bere etxean sentitu izan da inarrotz, baina ez deus, ez dela gauza, eta sentipen hori, eta karo, orain ere bakarrik ez daukagu, kenduta gure umeak ez da, berra da. Baina orain dela egun urte arte, Euskaldun gehienak ere bakarrik zian. Eta nola itziten ari garen prozesu historiko oso luze batez, zenbat Euskaldunek pasatu duen hor trantzitxar hori ez da. Eta, lehitzan bertan esate batako, ikasleak, seme-alabak eredura bideli dituzten azkenekoak, izan dira Euskaldun peto-petoak, batzutan baserritarrak, justu horiek erderaz justu kontatzen zinak, eta horregatik, gaizkin pasatu nik ez du nire seme-alabak hori pasatuko. Eta asoziazio hori ez, zerk ekarri niri galera eta kaltea eta zea euskarak, ez diote eman. Eta kasi erderaz jakin gabe, ala ere, erderaz hitz egiten da. Hori ez da, erabaki kapritxoso bat ez, nik nire hizkuntza daukat, baina beste da gaur. Kasi ez dakit ala ere beste gaur, hori ez sakrifizio bat. Torron horren azalpena dago, irentzi behar izan dugu presio guzti hortan, batzutan, zigorra, debeku, azta eta beste batzutan ez burla, mespretsua, prestigio kontuak, baina azkenan da, zukulako presioa, Euskaldunari egin zaiona, hori ekarri du, hori da emaitza. Ez beti, zorionez, jende asko, beste postura izan beste keman bat, eta eutxi dio. Baina eutxi izioten asko dauzko hor barna, erdaran gelditu zaizkigu milak eta milak herritar, batzuk bueltatu dio Euskarara, eta beste asko ez, gelitu die. Eta gaurko erdaldun asko, Euskaldunen seme-alabak edo aiton emanazien, edo hori dela ez asko Euskara galdutako familiak ez, eta hor daukagu emaitza eta gaur egun erdaldun hori. Nik harakan, soldauztan, aiako tipo batek, erderaz etzek dira, eta pasazun, oso ezkin. Hatxe egunero aldamenean, eta inguru guztia arrez, eta jendilak guzti horrek, batzen zuen, egin nahi zuen, espainolez ikasi, baino, kriston zuzenitu bat, jendek horrekin gaizki pasatu. Zatu egin izan autoborrotu bat, hori, minorizazio prozesu guzti horiek, dituzten mila zea guztietan, hori, autoborrotu bat, bere hizkuntza horrotuatzera iristen da, ordo batek ezin bizituzkoa eta karga iztuga izan ere ez, fama hori. Anekdota badagoa, gizara lehenbiziko irakasle euskalduna egitzizanean, eta nire goxo baino behinago. Euskaraz asizan lehenbiziko irakasle zan, guraso bat etortzen nion basain da erratzen dugan. Nire semean bi gauza nahi dut ikastea. Nire bi hori esengat disfritu. Bata erderaz ikastea, eta bestea kontu egiten jakitea. Bi horietan disfritu ez zuen behar, gainak izan zalako numerotan, eta hizkuntzan ezin zantoko. Irakasle esan musika bi hori egintzatea, zuen nire egizki, honik gaina ez dezan disfritu. Eta gero batzutan gertatu da, zarautzko kontatu zuen, zarautzen bertan, frankismo gara eskola baten,
gurasoak berak izan ziren, eskatu zutenak eskolan, umei, erderaz, teraztuna eta utzaban ere bai, Osea, gurasoak eskatzen zigortzeko umeari erderaz ikasteko. Torron, hori iso pentsatu, ze gertatu behar den, ja, eskaldunak, pertsonak, eta talde batek, ja, olako erabakiak hartzeko ez, atzitik zorionez, justo beste aldan dokago, esez, liratzi pitik eta biak hasi ziren, egin mila berreteiko bazen hori. Gerra bukatu eta hortik urtera, ja, bazagoan jende bat, etxetan, modu klandestinan, umei euskara, hoxen bi muturroi dauzkago ez da, etxiduenak eta zean, eta eutxi diotenak eta dena kontatu ezakegu, eta eutxi dion euskaldun zaharrak ekarri du, gaurko euskalditza, eta gaur hemendik ere montan ari garela ez da. Baina beste alde ere badago, eta karo, liburu hau idatzita, kasi 1000 orrialde dauzka, eta nire sensazioa bukatuta berezen da, lau zipristin edo kontatu ditugula, hemen badago zeu zerre jasota, baina zenbat euskaldunek ez du kontatu bere bizipen hori eta ez du jakiko ez da. Baina gauza masibo bat izan da, hemen daude zaitzeon edo berreun lekukutasun. Hau izan da, milaka eta milaka lagunei gertatu zai hau. Milaka eta milaka lagunek pasatu dut bezki momentu baten hizkuntzaren kontuarekin. Hori gutxinez, jakin inberta da edo esan edo. Eta gutxinez evidentzia bada, nahiz eta horreinik ere baden jendea hau guztia ukatu edo dela bat relativizatu edo minimizatzen duena edo. Baina, nik uste erakusteko modu gaudela, ez badagoela hemen zerbait sakona izan dena eta ondorio horri txamarra utzi dut. Bai, familien gauden ez bai naparrak euskaltzale eta pelotatzale ere bai zenez, bazeko fenomeno bat, Julianen semean Julen eta Zaidekoa nola aztertzen dituzteka. Julenek semeari oinatz jarri zioke. Julenek partida bukatuta zena, graziaz esaten, eskerrik asko esaten. Eta nik uste etorri zaiola etxetik da, Julian Retegi Euskal-Aldeko kanpainatan eta parte hartzen dute, baina Julian Retegi eta eratxungo eta errekorteko jende asko bezala, nik uste izan dutela, izan dudan guzti hori oso barneratua. Eta Iruña joan, eta herritik atera eta hizkuntza herrian bilizena, eratxunen. Eta nik uste hori ideologia horren azkenean ondorio dela. Ez jentorrek dauka nik uste oso barneratua hizkuntza bakoitzan dagoen. Euskara hemen, eta bestean gero, gauza batzuk aldatu die, eta Retegi eta telebista, eta zer, eta nik uste gero hartuko zela pixa bat zeraz, hori izango dula behar bada, baina, arretxe berdira, arretxen euskara zoragarria da, ze ematen du, nik uste gero bere zeneak intzik ere ezagi, Julen Retegi ez daren, eta hori da euskararen katea hori txeran generazio horretan, gurasoak bikain kontatzen euskaraz, erderaz baino beki berra, eta zer hori zenek ezagiten, idearik ez, eta ikasi ere erderaz egin duten. Torren horretatu da, baina hori guztia da beste guzti horren presioa, nire oso garbi daukat. Baina jende horrekin inkomoratuta dago, hain evidentea da, eta horrek erakusten du gurasoko behentzun euskaraz eta etor semeak ez, eta baina nire uste agerien usten dula, hain zuzen dela, esplikatu nire realitate guztio. Luzaide eta eratxungo giroa, eta horrek herritik herrira aldean dio daude. Goizutan itzen hori gertatu guztio aski, beste, justu Malerrekako herrietan, deretxun ezkurrak, horreko ez daia erretegitarren gauz partikular bat. Osea, beste komunikazioetan ere ikusten dut askotan da, Iruñera joan den jendea, hizkuntza herrian utzi zuen. Baina zenbat jende, esplikatzen dut da iparraldean ere bai, zaten, ni hemen bizi nintzen, joan nintzen Baionara edo joan nintzen Iruñera, eta liberazioa. Liberatuta sentitzen ziren, hiri batean, eta liberatuta beste hizkuntza bera batik ere bai, euskaratik liberatuta bezala. Lotzen zuten euskara, bere herriko bizitzakin, baserria eta zea, eta jabin hirira joan da, askeago sentitzen ziren. Eta askeago sentitzen ziren euskara ere bere txoko hortan utzita. Eta holako zenbat dazkagun. Holako elementuetan gainera, efektu multiplikatzailea zeukatzen elementu ditu, eredugarri, idolo, gazte askoren espiritu ez. Orduan, justu, kartea etetzen dek eta efektua areagotu egiten. Galdetu, ni Nafarroko presatatek erakutzen denean, galderantziz iparraldekoak berez, frantses izan dituztenak Nafarroko asko, frantzes,
Xalata González, euskarazak montatzeko, eta etzekiteko nola jarri basko, frantzes, pelota egiotez, eta justu, bi elementu destakatzen dutenak, eta eredu bagitu bere kibolea bentzat. Nik uste, horako posizioetan dagoen jendeak, dauka sekulako eragina honeako ez emetikena edo txarreako. Eredu hona denen, sekulako mesede egiten du, eta alderantzizkoa denen, lehen dabiziko hemen Aimar momentuz eredu hona da, ikasten hasitakoa da, baina ez du gero urratxaman hori berko zaio estu baldi bat eman da. Baina niretzat da, justo pelikula guzti honen fotograma oso argia ez erakusten du, esplikatu dugu guztia, hortxe dagoa dira. Julio Arretegi eta bere seme edo Fernando Arretxeta eta bere semea. Gertatu denaren argazki bat. Antzerki positibo ikusteagatik ez. Uste buelta ematen duela batzutan. Nolabait, nik ezagutzen ditut, bere teknologia eman da edasutatik zimealetara, eta gero hilobak euskeraz bueltatu direnak ez. Nolabait badago horrelako indarberritze bat bezala ez. Uste alderdi horrekin gelditu nintzeken nahiz eta jakin guzti hori. Zain zuzen, ni ez nahi zain zarra, ez dut uste gintzat, baina gu herri txikietakoak etortzen ginen honean, eskolapetara, gu ginen batez ere hori sufritu nuenik kasero rustiko ginen guk. Hablamen kristiano esaten zigun, altamenekoak. Zan ikuste hori dela ingarriena, zereka kanpotik denean leku bat nolabait arrontza da, eta ari kontraitiko bat zegoen nolabait argumentazio bat ez. Baina gertukoa denean, hori oso zaitzen zen. Eta oso kuriosa zen ze mekanismoa hartzen genuen defensakoa. Hemen guk tolosarrak ditzen genien. Nolabait joera hori zuten. Baina herri txikitatik, etortzen ginenak, Eldoainik, edo Beraztigitik, edo patioan, nolabait, elkarren babesen biltzen ginen. Oso kuriosa zen, gerora nik aztertut hori, pixka bat, bueltak eman dizkio, oso kuriosa zen, ze defensa mekanismoa sortzen genuen. Orduan, gure taldea sortzen genuen. Eta zenbaitetan, bi taldeak enfrentatzera iritsi izan du ginen. Oso kuriosa da, eta zorionez positiboa egin nahi dut baitare. Orduan, hablanen kristiano rustiko eta aldeano eta deitzen zigutenak gaur egun Euskal Gintzan ari dira, edo kaso kurioso izan zen, horietako batei nahi tokatu zitzaidan haekan ikasle bezala euskara ikastea, jakustea. Zara eta alderdi positibo hori ere askotan ematen dela. Buelta desiente eman da, Tolosa mintzat nik uste, buelta desiente eman dela 30-40 urtetan. Zorionez. Oaindiken nahiz eta oaindiken polizia institutuan herri txikitakoik zenbaitetan baita ere oaindiken aipatzen dizkien, ez? Tarteka baten bat, oraindik ez herri txikitakoik kaseroa eta ez leheno bezala guri erderaz kaseroa, baizik oain euskeraz esaten kaseroa. Eta gertatzen nahi da, herri txikitakoak Tolosara jazterakoan, erdi batuera pasatzea, ez dute bere hizkuntza naturalean hitzeiken, baizik eta Tolosan badakite ze hizkuntzetan hitz egin. Beste erregistro bat erabiltzen dute. Ez dute Beraztikok, ez dute Beraztegi bere inarten egin bezala hitz egin. Etortzeian, eta datzeko eta papa, erdi batua bat hartzeuela, asko zere pipar da gatz gutxi goduna, baina ostras, hemen Tolosan batzekia ze erregistro erabiltzen. Eta bestela kasero. Hori gertatzen da. Bati bat nio behioi itzun dut. Opinen, hogi handi bat ditek, kasero deitzen zuten. Eta, baina nire gutia, basarrikoa esaten zetek. Basarrikoa nahi guzu gutxi uzkiat. Bai. Ez du basarrikoa. Azkenean, basarrikoa nahi guzu Gutxinez, taliatzeko euskera gelitzen baldin badien, ez da beste registro izan da gaitzarritz, edo baita lortu batzuk igual erteren pasako ziren zuzenen, uste hor buelta bat badagoela, eta hile asko gero esaten du, ez batek kontatzen du, garai baten iparralden, ikastolera
umek eramaten hasi, eta inguruko jendean sekulako presioa eta gaizki esakata zen, eta batek esaten zen, eta behin nola ikusten dituten, horiek, hilo bat eta zehar roiotik nien orte batzuk bueltan, zorionez, hori badago alderako alderri positiboa kontatzeko. Aitzatzen dut, hor dagoela gako ez dago batzuk, etxek eta hauek izaten duten izela herri gogoak, ekarri behar dula, erreskuratze prozesu hori eta hori. Hemen ikusten detena da, lehen esan duen bat, dakarkigulako karga guztia eta hemen gehienetara iristen gara esatea, nahi dunak nahi duen hizkuntza, eta hori da demokrazia. Eta hori, bakarrik gertatzen da hemen. Kolonizatuak, minonizatuak eta toki batzutan ja desarroltuak gauden lekoetan. Hori Madriden esatea edo Parisen esatea etzaio okurritzen edo beste toki batzutan. Orduan da, nola hemen edo nola buelta eman dakioken horri esan ez hemen logiko nintzateka koesio soziala euskaraz egitea. Badakitza oso zaila da, zatean, bai gauzak daude, baina dauden moduan ez, baina zimartu egin hori, iluzio horiek, naturala, berazteiko batek, oain gazte batek, naturala, horretzan, edo hemengo herri txikitako zeak ez. Kulturala, bai, badaude, ratazen biblioteka, erdea esaten zena, eta bar, eta zika, eta tira, eta bar. Eta, claro, ideologikoak ez gara konturatzen, baina sartu indigute, eta daukagu, pentsamentu horronizatua ez, esaten zuna. Orduan, nola hiru horiek, eta gero, lotuta, egiten bezala, sin que se note el cuidado. Para que tenga efecto, pero sin que se note el cuidado, ez da nola jartzen zuen horrezea. Iruditzen zait, gure motivazio landu beharko den dituzkera, hiru horiek, baina nola lotu eta naturalki hori, eta ez normala da norteak bere hizkuntzan egitea, bere herri. Ez dela beste kanpora batia edo. Leheno, jokatu zara zigorra, baina bestetik nik uste oso konzeptu importantea da gizarte saria. Gizarte horretan aurre egiteko hizkuntza hori jakin behar duzu. Orduan, horiek zigorra jasotzeaz gain, gizarte horretan leku bat iteko, postu bat lortzeko, ezinbestean ikasi behar zuten gaztelera. Baina uste hori zela, semana bat gazteleraz ikastea bultzatzeako motivazio ez diskursiboa. Nik uste motivazio diskursiboa ez dakit noraino zalantzan hartzen dez, noraino izan dezaken eraginka ez. Motivazioa gizarte horretan leku bat, nolabait gizarte horretan leku bat lortzeko, gizarte sariak izango genuke horrek du eragina nik uste ez. Ez da kasualitatea, gaur argitaratu dute, selektibidadea 69 egin du euskera. Iaztik 4 puntu gehiago. Araban, 14 gehiago, 11 gehiago izan da. Nik ez dut uste horiek ari direnik motivazio intrinsekoa dutelako euskara ikasi nahia eta baizik. Gizarte honetan, badazpada, ikasi behar dute leku bat izateko, lanpostu lortzeko eta nik uste hori dela gizarte horretan leku bat lortzearen eraginkortasuna dela motivazioek nolabait indartsuena edo. Nik ez dut uste adibidez duan hainbeste arrakasta izan duela guraso guztiak ohartu direlako baziona da, euskera da. Ez, gurasoa pentsatu dugu, begira. Ikasle hori nire bizilaunak Andaluzitik etorri eta bere seme-alaba euskaldun du eta hizkuntza dakizki ez dago problemarik eta gainera lortu du postu ez dakit nun. Eta ni berrizko aredo bidali dut eta nirea gerritu da nolabait hankamotz, ez? Nik uste hori dela batez ere motivaziorik indartsuena. Zer gaztatu den gezurrekin Nafarroan? Nafarroko bernako ikusi zula, eta esan zula, hemen indiferente asko alizazio jogunak dere dura bihatzen. Prezio beren atzetzen zelako. Horain, imarri gozortz, eta da esan inglesa edo euskara, aukeratu. Eta horria, indiferente batzuk, zidea regulatzen. Hemen ez hori gertatu, baina nahi gero, motivazio horrek, bere, indarra badu, baina neurri batekoa, eta balantzan jartzen denean, segun zein gizartean hizkuntza daukan estatusa, prestigio eta guzti hori, orain guraso asko, Nafarroa mintzat, plantzea ez euskara bai, baina aukeratu horren badut, banoa inklasera. Eta hori da, Nafarroko gobernuak erabili politika eta mentuz, lortu emaitza batzuk, gelditu delako deregoaren gorakada hori.
Horren hor badaude, motivazioa ezberdinak, baina instrumentalare hor dagoek hizkuntzak azkenean ez badu balio praktikorik, sentimentalki bakarrik nik ez utziko dugu normalizatu ez bintzat, eutxi igual bai horrego da, baina normalizatu berrari bada eta zabaldutaz hori, motivazio instrumental hori ere alegia gizarte saria eta beharrezko izatea hori ere. Niri gertatu zaidak, aurten gauza kuriosoa Ukrainian egon nau, Txernobilen egon nau, eta Txernobiko herri baten kalean joala, hola egin da, ez baita hizkuntzea baten urartuko ni beti egun hori esatu, ez egun hori egun horria zurotzik jateleko baten, egun hori beti. Buelta eman nuen baten, eta egun hori, eta beha euskea zazi, Txernobila. Txernobilko umean, ume hori, etorri bat, Astiasura. Astiasura etorri bat, da bere tigaren hizkuntzatzerrikoa den Astiasuko euskera, hango azentokin.